Iñaki Osa Goikoetxearen sakearekin hasi dira hirugarren seta jokatzen. Sake luzea. Lekerika. Ona bat, tanto gaineti pasoru. Bat eta utz gorri. Ea zelako jaikixin dauen pelotik, hor Goiko partidu zure itxen da bien, ez da, bote korridora sartu hor zazpi sortzi garri kuadro ingurun, eta eitsi bera lotazu oso. Lekerikaren errestoa. Ezin kendu Goikori. Zumaiarra agintzen. Ondo sartu da barrura. Erik. Eskatu Goikok. Rebote eskubiz. Lekerika. Goiko. Beratzearen kuadrora jetxita. Erik. Zulaaren bila. Erki Otsidio. Ibai Erkiagak eta bote egin arazi. Pelota zaila zen Erik entzat. Oso zaila. Aurrera tuta Lekerika orain, egurrean. Goiko. Egurria ondo hartu dio Lekerikak. Eskubia sartu eta bote egin arazi Ibai Erkiagak bi eta utz. Enkanto politxi. Goikoetxea. Lekerika. Goiko. Ondo, Erik. Erkiaga. Barrura, Eriket. Tanto. Bat eta bi. Hiru eta bat. Lekerika. Ipareta, harrapatuko du Goikok. Gurutzatu. Eutsi Lekek. Hori ere bai. Txikitzera, txikitu du, lau eta bat. Eskura daukate garaipena, baina azkena falta. Eur Lekek berandu xamar bota da bormabiku, Partido zun zirezto bota bat perabez. Eta Goikoetxea barrure juten izeako, ez da. Oingun bat bota dau. Eiko arrizgaute ja partidua azkenin isise tanto egin dau da. Eta Goiko listo gonda da portadia ze tanto egin dau. Azken tantaren bila abiatuko da. Inoki osa Goikoetxea. Txaloak. Aitzuri pilotarekoan. Erik ez du sartzerik izan, Lekerika. Goikoetxea, azken pilotakadaren bila, zer pelota sartu duen Erikek. Errebotea, Goikoetxea. Lekerikaren pelotakada bizkaina. Erikek oso pelota gatxa sartu dago, Goikoetxeak atropeiar esategun ez da. Pelotari izan gainera botata junda peloti eta defensan eitu zelako peloti sartu dauen esku batez. Egero Lekerika ondo eskumia zen eskerreko roman ondo pinitza Goikoetxea. Bi eta lau, beste hiru tanto beharko lituzkete Erikek eta Lekerikak finalean sartzeko. Erkiaga. Erik. Goikoetxea. Lekerika. Ibai Erkiaga. Kanpora eta bukatu da. Goikoetxea eta Ibai Erkiaga irabazle. Bi Zumaiar izango dira inigo finalean.